Oazen zatikien buruketen beste bideo batekin. Ja ikusi ditugu 3, eta bertan ikusi ditugu gauza garrantzitsuenak, ez da zatikiaz, osoa, partea, gauza guzti horiek, bale. Behin hori ondo ulertuta, etorri bideo honetara, bale, hemen utziko dizuet erreprodukzio lista bat, eta lehenengo ikusi bideo horiek. Gainera, jakin behar duzue ondo zatikien artean biderkatzen, zatitzen, gehitzen eta kentzen. Hemen uste dizuet beste erreprodukzio lista bat, bale. Behin guzti hori ikusita, bideo honetan ikasiko dugu nola kalkulatzen den zatikiaren zatikia. Bale? Orain ikusiko dugu zer den. Bideo hau ondo ikusi, ondo ikasi ariketak egiten eta errepasatu asko, bale? Ez da bat ere erraza, guazen. Irakurri ondo ariketa. Azterketa batean, gelako 3 laurenek gainditu dute. Gelditzen direnen 2 hirurenek ez dute gainditu, eta soberan daudenak ez dira azterketara etorri. Zer zati ez da azterketara etorri? Bueno, hemen gauza batzu pentsatu behar ditugu lehenengoa. Azterketa batean, gelako 3 laurenek gainditu dute, bale, horrarte ondo. Gelditzen direnen 2 hirurenek ez dute gainditu. Hau da, soberan daudenen, edo gelditzen direnen, justu hau aurreko bideoan ikusi genuen nola egiten den, ezta? Nola atera soberan dagoen edo zatiki bat betetzeko falta dena. Beraz, guazen pizkanaka. Lehenengokoa, 3 lauren gainditu dute azterketa. Ezta? Hori esaten digut hemen. 3 laurenek gainditu dute. Beraz, zenbatek ez dute gainditu. Bueno, eske, izatez ez da bakarrik ez dute gainditu, bale? Zetako, daukagu ez dute gainditu eta daukagu ez dira aurkeztu. Beraz, 3 bloke ditugu. Beraz, gainditu dute soberan daudenak, hau da, gelditzen direnak, bale, gelditzen direnak da 1 lauren. Baina 1 lauren ez da, pentsatu hau ondo, bale? 1 lauren ez da gainditu ez dutenak. Dira, gainditu ez dutenak eta ez direnak etorri. Beraz, jarraitu irakurtzen. Gelditzen direnen, hau da, 1 lauren en, 2 hiruren, horrela idatziko dut, 1 lauren en, 2 hiruren, eta hau da truko bat, beti en bat daukagunean egingo duzue en hori kendu eta biderketa bat jarri. Bale? Hau da, zatikiaren zatikia. Ikusten duzue, soberan dagoenaren zatikia, gelditzen denaren zatikia, gelditzen dena eta zatikia. Badakit txapa bat dela, baina eske nahi dut ondo ulertzea ez dalako bat ere erraza. Beraz, hau biderketa bat da, egin dezagun, 1 bider 2, 4 bider 3, haunekin eta haunekin, bale. 2 amabiren zer da? Hori da pentsatu behar duguna. 2 amabiren da ez dutenak gainditu. Ez dute gainditu. Zer gelditzen da kalkulatzeko? Ez direnak azterketara etorri. Bale, ez dako ariketak hori eskatzen digu. Zer zati ez da azterketara etorri? Hori da kalkulatu behar duguna. Etorri ez direnen zatia. Hau, aurreko bideoan ikusi genuen nola egin, eta zer egin beharko dugu? Kalkulatu denetara zenbat gainditu eta zenbatek ez duten gainditu. Hau da, batuketa bat eginez. MKT egiten dugu, eta listo, bale, 9, eta 2, 12, zati 4 bider 3, 12, zati 12, bider 2, bale. 11, 12. Zer da 11, 12? Gainditu dutenak, gehi ez dutenak gainditu. Beraz, 1, 12 izango da azterketara etorri ez direnak. Ikusten da hori? Pausuz pausu joan eta jakin behar duzue denbora guztian zer ari zareten kalkulatzen. Bale, ez liatzeko. Listo, bukatu dugu ariketaren lehenengoko pausua. Oazen, 2. pausura. 2 ikasle dira etorri ez direnak. Beraz, zenbat gara gelan, 1 12 zaurkeztuak, eta jartzen dut hemen partea, zatikia eta osoa. 2 ikasle dira etorri ez direnak. Zer da 2? Pentsatu, zer da 2? Partea, zatikia edo osoa. Gela batean 2 ikasle daude edo gehiago, ezta? Beraz, 2 izango da partea. Eta gogoratu, partea eta zatikia haien artean erlazionatzen ditugunean, ezaugarri berdinak izan behar dituzte. Zer da 2? Etorri ez direnak. Zein da etorri ez direnen zatikia? 3 lauren? Ez.
Bi amabiren ez, bat amabiren? Bai, bat amabiren da etorri ez direnak edo ez aurkeztuak. Jartzen dut hor. Eta orain errepasatu lehenengoko bideoan ikusi genuena. Nola kalkulatzen dugu partea eta zatikia izan da osoa? Zatiketa eginez. Jartzen dut bat, bi bider amabi gora, bat bider bat bera, eta ematen dugu 24 zati bat, hau da 24. Eta hemen zentzunari entzun behar diozue. Zuen gelan zenbat pertsona zarete? Más o menos 20, 30 edo horrelako zerbait, ez da, beraz, 24 zentzuna dauka, 24 pertsona izatea. Gelan, bale? Listo. Hori lehenengoko ariketarako. Bala, jarraitu horretik, esan nahi dizuet, badakit zaila dela hau ulertzea. Daukazue bideo bardina erderaz. Vale, Asia Academia Erderaz canalea, vale, si queréis verlo en castellano, porque igual entendéis un poco mejor en castellano, lo tenéis en castellano. Bai, bueno, hau esan da. Saiatu ulertzen pausu guztia, vale? Zer den zatiki baten zatikia, eta gauza guzti horiek. Beste adibide bat ikusiko dugu, gauza da, honena izango litzateke bideoa gelditzea, eta zuek saiatu ariketa egiten. Eta listo, ea ondo edo txartu egiten duzuen. Vale? Azkenengo ariketa da, beraz, adi. Vale, irakurri ondo buruketa. Nire neba txikiari lagunduko diot puzzle bat egiten. Lehenengo egunean, 2 zazpiren jarri dugu. Vale? Totalaren 2 zazpiren. Bigarren egunean, geratzen diren piezen 3 bosten. Eta 3. egunean gelditzen zirena, vale? Soberan daudenak. Hau da, lehenengo egunean 2 zazpiren eta bigarren egunean geratzen diren piezen 3 bosten. Jarri baditugu 2 zazpiren, zenbat gelditzen dira? 5 zazpiren. Beraz, 5 zazpirenen 3 bosten da biderketa bat. Bueno, lasai, orain ikusiko dugu ondo, bale? Jarrai dezagun. Puzzleak 350 pieza baditu. Zenbat jarri ditugu azkenengo egunean? Bale, zer eskatzen digu ariketak? Osoa, zatikia eta partea. Puzzleak 350 pieza ditu. Hori zer da? Osoa, zatikia edo partea. Argi dago, ez da? Osoa da. Vale. Zenbat jarri ditugu azkenengo egunean? Ze behar dugu partea, edo azkenengo eguneko partea kalkulatzeko? Ba, azkenengo eguneko zatikia. Guk, ze zatiki ditugu ariketan lehenengoko egunekoa, eta bigarren egunekoa kalkula dezakegu, baina ez dugu 3. egunekoa. Beraz, guazen, pausuz pausu kalkulatzen. Lehenengo egunean, jartzen ditugu 2 zazpiren. 2 zazpiren. Bigarren egunean, geratzen diren piezen 3 bosten. Hau da, geratzen direnen 3 bosten. Zenbat gelditzen dira jartzeko? 5 zazpiren, ez da? Ba, 5 zazpirenen 3 bosten. Zer esan dizuet lehen? Eren agertzen danean biderketa bat jarri behar dugula, ez da? Hor daukagu. Kalkulatzen dugu eta 15 da bigarren egunean jarri ditugun piezak. Ulertu hori ondo, bale? Bigarren egunean ez ditugu jarri 3 bosten. Eta ez ditugu jarri gelditzen direnak. Baizik eta jarri ditugu gelditzen direnen 3 bosten. Gelditzen direnen 3 bosten. Bale. Venga, Oazen apurka. Orain, kalkulatu behar ditugu zenbat jarri ditugun 3. egunean, bale? Hau azaldu nuen 2. eta 3. bideoan. Eta da, zuek pentsatu, nire amak ematen badizkit 50 euro gauzak nik nahi dudanean gastatzeko, eta gastatzen dut lehenengo egunean 20 euro, eta bigarren egunean 25. Zenbat gelditzen zait gastatzeko? Da, bueno, 20, 25, 55. Beraz, 5 euro gelditzen zaizkit gastatzeko. Kasu honetan, ez dut ez hasierako datua, eta ez dut datu zehatzik, ditut zatikiak, baina egin dezaket bardina. Lehenengo eguna, gehi bigarren egunean jarri ditugun guztiak kalkulatu, vale? Jarri ditugun guztiak kalkulatzen ditugu, MKT eginez, bakizue 35 zati zazpi, bider bi 35 zati 35, bider 15. Ordugu, 25 zer da lehenengoko egunean eta bigarren egunean denetara jarri ditugun pieza guztiak. Beraz, 3. egunean zenbat pieza jarri ditugu? 35. Gelditzen dira jarri gabe 3. egunean jarriko ditugulako. Beraz, zenbat pieza
jarri ditugu azkenengo egunean, ja kalkulatu dugu zatikia, beraz, zatiki hori jarriko dugu hemen. Eta nola kalkulatzen da osoaren zatikia partea izateko? Biderketa eginez, 350 bider 10, zati bat bider 35. 100 pieza jarri ditugu azkenengo egunean. Listo. Eta hau izan da guztia, esan dizuet, bale? Bideoa, edo bueno, ariketa zaiak dira, ondo ikasi, errepasatu ondo, pentsatu ondo zer egiten ari zareten, eta listo, bale? Hori da, daukazue bideo berdina, Asia Academia erderaz kanalea, ¿vale? Si lo queréis ver en castellano, ya os he dicho antes, lo tenéis en castellano. Jarrai nazakezu Instagramen, TikToken, eta batez ere YouTubeen. Suscribitu, konpartitu, eta horrengoan gaude. Agur!